nik uste dut belaunaldi berri bat atorrela, indarrean, indar bete-betean, eta belaunaldi horrek ekarriko diola indar berri bat gure kirulari, eta nik uste dut Gipuzkoan pilotak arnaz hartzea eta oraindik ere ba, proiezio gehiago dukitzea denik esaten zuen bezala hori guretzako oso importantea dela, ez? Azkenean referentzi hori lortzeak ba, belaunaldi berrien gan ekarriko duena da afizio gehiago, eta horrekin ba, kirola indartu egingo da. Nik uste dut hori txapel hauek badaukatela pixka protokolotik eta zuentzako igual pixka bat hori asimilatzeko gara zaila izango da, baina idea bat nik uste dut barrenatu behar dagozula, eta da zuek horren beste eta guk, baina bat epaz zuek horren beste maite duzuen kirolaren zako, ba oso berri hona izan dela eta urtetan gogoratuko dan kontu badala eta belaunaldi berriek ere eurek barru barruan eukiko duten kontu badala. Hori dutzako oso garbi dago eta aldotu dibintzek zorionak.